gu Alarma Morea taldea gea, Uxue Nerea eta ni Ainoa. Uxue taldeko ahotsen nagusia da, Nerea perkusiolaria eta ni gitarrista eta ahotsa ere jartzen dio taldeari. Alarma Morea 3 emakume osatutako talde bada, hainbat estilo sartzen ditugu bertan, baina batez ere bain nagusi dana da euskal rumba estiloa. Ainoa eta Uxue aizpade kontzertu baterako behar zuten perkusionista bat eta ni bolondrez bezala aurkeztu nintzen. Azken fina musika komunikabide bat da eta gure letren bidez balore batzuk nahi ditugu sustatu. Guk azkenen poliki-poliki gure kantak igotzea daukegu asmoa eta hori, presai gabe igotzen jun eta beti dago jende azkenen ingurukok eta eskuzabaltasun batekin hartziguela eta pozik horregatik. Gure bestiak Spotify eta YouTube plataformetan dara igota eta kontzertuen berri jakiteko Instagram erabiltzen dugu. Hemendik aurrera kontzertu eta besti gehiago egingo ditugu. Hori, mila esker gure egunerokotasunean dauden guzti horiei, entzuten gaituztenei, familiai, lagunei, bikoteei eta holtza azpian dauden pertsonoiei baita, azkenen guk musikakin transmititzen dugun guzti hori batzutan biderkatuta jasotzen deulako eta hori guretzako pasa bada. Gozatzea papapara, kolore jantzia, irribarrea, duzu soinea. Kolore jantzia, irribarrea, duzu soinea. Kolore jantzia, irribarrea, duzu soinea.